iparraldean ezaguna, eta hegoaldean ere, bai, Euskal Herri guztian, eta gaur gure kaxan, Pantxoa Karrere! Gabon eta ongi etorri! Pantxoa! Ongi etorri, Pantxoa! Zurea da gaur gure kaxako sofa, Pantxoa. Zer modu zara, ongi? Bezuro esaten, untxa. Honekin. Ongi da, untxa da iparraldeko hitzak ere baliatzea. Claro. Bibazu. Gu beti gaude ikasteko prest. Eta ondo oskatuko balitu ez da Ni ere bai, Oso bizkorrak ezkara baina. Zer moduz, Pantxoa? Ongi, oso ongi. Ja sartu eta berehala, lepoan hartu eta segi aurrera. Segi doan. Hau zuek, zenbat aliz abestu duzuet? Ez dut kondatu, baina kantaldi gehienetan pentsatzen dut. Hau Euskal Herrian ere zerki bada, himno bada. Egia. Ezta? Eta zuek Egia. horrelako, zuk ere horrelako bat baino gehiago dituztu. Bai. Elkarrizketarekin hasi aurretik, saioa grabatzen hasi aurretik Pantxoarekin hizketan aritu naiz pixka bat eta galetu dio, zer moduz, Pantxoa? Eta esan diazu, ongi baina apur bat urduri. Bai. Apur bat, justukoa. Galetu dizut, hombre, normala da ez da, telebistara etorrita, urduri jartzea baina Hori da ohikoena. eta oholtzara igotakoan, Berdin. oraindik ere, Oraindik ere... eta ja 50 urte egitera Bai. zoaz kantari, Bai. oraindik ere urduri Bai. jartzen zara. Eta gustatzen zait beldur hori. Urduritasun polita da orduan. Bai, hori da. Behar ba, masokista gira, ez dakit, baina... Ez, baina hori oso gauza, ez dakit, erromantikoa iruditzen zain niri, ez da? Bai. Oraindik ere ez diozu alegia bat ere errespeturik galdu ez oholtzari, ez publikoari, ez inori. Hori da. Beti publiko desberdina da, eta errespetua zordu kantari batek publikoari. Pantxoa Tapeio moduan urte askoz, eta orain dela 2 urte, zure bakarkako ibilbidea hasi duzu. Hori da. Lehendabiziko 2 urteak jagin dituzu, disko Nola- berriak aurra aurkeztuko dugu gainera abesti berri batekin. Gustora zabiltza? Oso gustora, bai. Ibiltzen naiz lau musikarikin, lauak hegoaldekoa dira, ez bat bada iparaldekoa, eta Eta puntakoak. bai, Oso onak. musikari oso onak. Noski. Iñaki Llegez, Irunekoa, akordeoian, Josera Michelena gitarran, Itungoa, Joseba Loinaz ondarrabikoa, Tekladuan. eta tekladuan, bai, eta basuan edo Txemagarzez edo askotan Jean-Michel Martino, paraldekoa. Esan dugu, 50 urte egitera zoaz kantari estenatoki. Urte asko dira. Bai. Gauza asko egin dituzuzuk urte horietan guztietan, Pantxoa, eta gu alegin gara nolabait ere laburpen moduan guztiak hementxe bideo honetan agertzen. Pantxoa Karrere. Pantxoa Karrere, gure kulturaren parte diren izen handi horietako bat da. Ahots nahas ezina dauka eta hainbat belaunaldik jaso dituzte bere kantuen influentziak. 1958an jaio zen Azkainen, Baionako Maitriz Episkopalen ikasi zuen eta bertan ezagutu zuten elkar, Pei Ospitalek eta Pantxoa Karrerek. Apezetxe horretan ikasi zuten kantatzen, bereziki Gregoriano abesten zuten eta pianoa jotzen ere ikasi zuten. 1960ko hamarkadan hasi ziren Pantxoa eta Peio euskal abertzaletasunari lotutako abestiak kantatzen. Eta iparraldean ezagunak izateaz gain, hegoaldean ere ospetsu egin ziren. Hala nola, lepoan hartuta segi aurrera, Itziarren semea edota Urtsintxak kantuekin. Garai bateko abertzaletasunaren ikur bilakatu ziren, ibilbide osoan 3 single eta 11 disko kaleratu dituzte, eta beti ere, askatasunari, euskarari eta lurrari abestu diete. Gaur egun, hainbat kantu, ereserki ere bilakatu dira. Franco hil bitartean, arazo ugari izan zituzten hego Euskal Herrian abesteko, debeku asko, baina gizartearen askatasunegarria nabaria zen, eta kontzertuekin aurrera egin zuten. Peio Ospitalekin batera, 55 urteko ibilbidea osatu eta gero, 2016an anaitasunean deituriko lehen diskoa kaleratu zuen Pantxoak bakarka. Bertan, gure lurraz, askatasunaz eta maitasunaz hitz egiten digu, ohituta gauden ahots goxo horrekin. Hori da labur esan da, ez da, zuke, ibilbide honetan guztian gutxi gora bera egin duzuna, Pantxoa. Bai, urteak pasa dira, Ez alferrik? ez alferik, ez alferik. Nik ez dut deusen dolurik Ez? bizitzan, deus. Ez daukazu ezeren damurik, hori gauza oso da. Ez, nik ukan dut suertea
nire bizian, bakotxak bere bizitzan topo egiten du asko jenderekin. Bai. Eta nik topo egin dut lehenik 9 urte nituenean Peiorekin, Eskolan. eskolan. Eta lagun bilakatu gira eta elkarrekin hasi ginen kantatzen. Gero topo egin dut Manes Pagolarekin, gero Terez Foro Montzonekin. Beti jende esanguratsuekin eta heiek eman dautate eskualduntasunaren eta abertzaretasunaren gako hori, bai. Eta ala zu ere jende esanguratsu bilakatu zara demoraren poderioz. Bai, uste dut bakotxak bere harria emaiten duela, ekartzen duela eskolegiari. Lehen ere aipatu diguzu zuen etxeko sukaldetik datorkizula, ezta? Lehendabiziko musikaren oroitzapen hori. Bai, etxen behar bada iparraldeko berezitasuna da, asko kantatzen da, eta nire etxen asko kantatzen Eta ondo, Bai, suberotarak nagusi hortan, Baina hegoaldetarrok amorratzeraino. Ara joan eta hemen denak ondo abestu dute. Mito izango da kasu. Egia da, nire haur denboran hasteko asko kantatzen zen, eta nire etxen asko, nire ama. Esaterizun lehenago, aparte, nire ama alaguna zen 50 urtetan, 9 aurrekin. 9 seme alaba etxean? Seme alaba, eta nire nintzen eta zu txikiena. Txikiena, eta beti kantuz entzun dut lanean kantuz. Zu gogoan duzu, lehen da bizikoz, noiz, hasi zinen abesten. Ostean aipatu duzun bezala, Baionako metrizan izan ginen. Hori da, umeak, nola ditzen da, bada pelikula bat, umeak kantuz, Bai, Los chicos del coro, bai, hori da. ezta? Koruko mutiko. Los chicos del coro. Hori da. Bezala ezagutzen dugu hemen bai. Peiorekin hor egin nuen ezagutza, nahi duzu eskolatik aparte, 2 ordu kantu eta musika egiten dituen, 9, 10, 11, 12 urtetan. Eta, semenari guazen, eta hor kantatzen ginuen jende helduekin lau abotxetan, eta kantatu izan dugu adibidez Baionako Orkestra Sinfonikoarekin, umea ginelea. Endelen aleluia eta... Alegia, pelikula hortan agertzen daien Pepino, Bai. esaterako izan daiteke Pantxo. Hori da. Eta behin ja Peiorekin elkartuta egia da hasiera batean abesti gregorianoak eta kantatzen zen ituztela, ezta? Baina ez giruen pentsatzen adin hortan elkarrekin ibiliko ginela kantatzen. Hasi zineten? Hasi ginen eta gero ustaritzen segitu ginuen batxilera arte. Eta batxilera urtean, liseoko pestan elkarrekin kantatu ginuen, eta bikotea hola hasi zen. 79an esango dugu, gutxi grabera, sortu zela Pantxo eta Peio bikote moduan, gara hilatzak. Bai. Eta zuek ala ere, kantatu egiten zenuten eta euskaraz. Bai. Jadanik eskoraz kantatzea zen, kasik militantzia bat, garai haietan, eta baziren, arazoak baziren, baimenak behar ziren, herriko alkateari, diputazioari, bazen informazioni turismo, ari ere behar zen kopia bat bidali. Zer abestuko zenuten edo, esanaz? Menan, emaiten ginituen edozein kantu herrikoiak, eta taulen genian beste gauza batzuk kantatzen ginituen. Egin behar ziren horrelakoak? Ez ziren, hogoi kantetatik etzen bat ere pasatuko. Eta igual inorren enteratu ere etzen egingo. Ez. Eta horrela grabatu zen dituzten 14 disko. Bai. Pantxo eta lehen biziko diskoak, uste dut lehen biziko diskotik, zentzuratik, 6 disko doblea zen, 6 pasaziren bakarrik. Hortxe, ikusten ari gara iruditan ditugu zuen diskoak, zenbat etxetan, zenbat autotan, oraindik ere, ote dabiltzan bueltaka disko hauek, Pentsatzen dut, lehen kasetak eta ziren. Baina, lehen esan dugun moduan, ereserki bilakatu dira horietako asko. Bai. Euskal munduan, erabat ezagunak dira kantu hauek. Egia da, bai. Egia da, Telesfororen kantuak gutxi kantatu ditugu, 6-7, banan 6-7ak bilakatu dira ereserki. Eta geho, Manes Pagolaren abestiak kantatu ditugu 30 bat eta 30ak oso ezaguna dira. Por cierto, bide batez esango dugu gaur Manes Pagolari merezi duen omenaldi txiki bat ere egingo diogula, ez da, Pantxoa? Bai. Gogoratzen duzu zen izan zen, horrela zuen lehen da biziko arrakasta?
Lehenbiziko, izan zen, lehen go hasi ginen 1979, behaz iparraldean hasi ginen, eta gero soldaduzka egin izan behar ginuen, eta soldaduzka demoran ez ginuen retxorik muga pasatzeko. Behaz, hori bukatu eta galdeak baziren egoaldetik, trumilka. Beraz, zuek iparraldean kantari hasi eta hegoaldean zuek iritsi baino lehen ere iritsi zen zuen musika. Diskoa jadanik atera zen eta iziariko arrakasta ukan zuen diskoak. Eta behaz, lehen kantaldia hain zuzen Bergaran Telesforo Montzonen herrian. Eta hor izan zen... Sekulakoa. Sekulakoa. Zenbat arrakasta, arrezkero, mundu guztiak gu harrituta egon ginen, ez ginen ohituratuak, oiuak eta... Aizu gazteak... Eta oraindik ere ezagutzen dituzte, oraingo gazte kantu horiek. Eta guk, horixe frogatzera, kalera egin dugu, begira. Hau nor da? Pantxoa. Pantxoa. Zuk ezagutzen dituzu Pantxoa eta Peio? Bai. Iparraldeko, abeslaria. Euskal frantzesa. Hau damaskile, 40 urteola bai. Bai. Hoi bali, inkluso gehiago. Egon zara inoiz bere kontzerturen batean? Gaztetan bai. Jesus Maria, askotan. Non ikusi dituzu? Bilbon, kafe antxokia. Nolakoak ziren kontzertu haiek? Azten ambientia eta danok oso posik eta oso ondo. Gero, ertetzen du nian gortzu zai, eta korrik erten behar. Iparraldian aurratu saben abertzale kontuakin ikurriña, euskera. Itziarren semea hori du mutila, inoz salatu baino nahiago duila. Eta gaztetan, ze abesti entzuten zenituen? Entzun baino gehiago, igual kalian abesten. Zer zuten edo horren beste gustatzeko zuri? Indarra. Politikanekin pixka bat sartzen zian. Piskat Euskal Herriai begira sortutako abestiak dira. Laboa eta bezala, ez del lertxundi bezala, bai. Lepoan hartu eta segi aurrera. La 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 la. Eta hori iruditzen zen niri musikari bati gerta dakioken gauzik onena. Jendeak ez jakitea, kantuak bereak direla, baizik eta uste izatea herrikoiak direla, ezta betitik existitu izan direla. Arrazoina duzu, hortan da ekarpen handiena. Adibidez, kantu horiek jendek uste dute kasik herrikoia direla. Egan nahi du herriak bere ganatu dituela, eta ahazten dituzu kantu egileak. Hori oso ona da, egilearen zaten naiz eta ahaztu, ezta? Hori da, zora gogora ezagun Pantxoa dagoela, horietako askoren atzean.